Derbi historikoa jokatu dute gaur Basarten Arabako bi taldeek, Amurriok eta Alabesek. Derbi guztitan bezala, joku gutxi, emozio asko eta tentsioa ugari. Eta kasu gehienetan gertatzen den moduan, aulena teorian, aulena dena hasierako minutuetan erasokor, eta Amurriok hori egin du. Hasierako 10 minututan bi aukera paregabe izan ditu, lehena Estebezek eta bigarrena Orduzue Borja Rebilak, baina bere jaurtiketari Titok erantzun bikaina eman dio. Lehenengo zati honetan, Alabesek ez du lideraren itxuraman, ez du arriskurik sortu, eta Amurrio izan da jaun eta jabe. Azken 3 partidotan, Alfonso Barasoinen taldeak ez du garaipenek lortu, eta gaur hori nahi zuen, garaipena lortzea eta lideraren aurrean. Eta aukera izan du, jokaldi honetan, epaileak penalti adierazi bai du. Titok, Zuluagari egindako penaltia. Errepikapenean ikusal izango duzuen bezala, argia da penaltia. Titok, belaunean ikutu eta Amurrioko jokalaria lurrera bidaltzen du. Baina Jon Kortinak baloia langara bidali du eta ezin izan du bere taldearentzat lehenengo gola lortu. Aialetarren aulkitxoan ez zuten sinesten, aukera paregabea galdu dute. Atzeen aldira joan aurretik, Alabesen aukerarik garbiena, baina Mujikak ezin izan du baloia saretara bidali. Txutxin atezaina, bikain ibili baita, baina berehala etorri da Amurritarren erantzuna. Estebezen jaurtiketa horri, Titok erantzuna ezin hobea eman dio. Eta atzeen aldira joan aurretik azken aukera, Zuluagarren jaurtiketa, eta Titok ondo geratu. Honen bestez, jokalariak atxeen aldira, eta bigarren zatiko lehen aukera, Alabesentzat, Kodina bakarrik zegoenean, jaurti eta Txutxinek ondo urrundu du baloia. Aurreneko 45 minututan, Aialatarrak nagusi izan badira, bigarren zati honetan, Txutxi Arangurenen mutilak izan dira jaun eta jabe. Jotake erasoan gola lortu azmoz, baina ezin izan dute beraien helburua lortu. Txutxi Aranguren ez zegoen lasai. 24. minutuan etorri da partiduko jokaldirik eztabaidagarriena. Epaileak Alabesi gol hau balio gabe utzi baitio. Epailearen ustez, Aitor Arregi jokoz kanpo egonda. Naiz eta Gasteiztarrak gero protestatu, epailea ez da atzera bota. Bigarren zatiko aukera bakarra Amurritarrentzat, protagonista Rebila, baina bere jaurtiketa desbideraturik kanpora. Partidu bikaina jokatu du aurrelariak. Eta 36. minutuan etxekoen zoritxarrerako epaileak jokaldi honetan Txutxini falta adieraziko dio. Baloia lurretik hartu eta berehala epaileak falta adierazi du. Perez Izquierdo epaile nafarrak jokaldi honetan Salbatiarrako atezainari txartel horia atera dio. Eta honen bestez, Txutxinek zelaia utzi behar izan du. Ez zuen sinesten Salbatiarrako atezainak, baina bere taldea 10 gizonekin utzi behar izan du. Negarrez joan da Amurreko atezaina aldageletara. Baina Alabesek ez du jokaldi hau aprobetxatu eta ezean geratu da falta jaurtiketa hori. Honen bestez, heldu da partidu amaierara. Puntu banaketa Basarten eta emaitza justua izan dela esan daiteke.